Eguerdion, kristau fededunok. Zuen bizikera Jesusen naira eta erara bizi nahi duzuen guztioi, ongi etorri beroa. Ongi etorri baita gurekin parte hartu nahi duten, segura irratiaren bidez otoitzan hontan parte hartu nahi duten guztiei. Jesusek ez zuen bere burua aldarrikatu eta ezagutzera eman nahi izan. Bere izakeraren arrazoia eta oinarria beste norbaiten gana irrikata joera zela erakutsi nahi zigun. Ez zuen jainkoaren nola nahiko izakera ere erakutsi, maitasunaren erregetza baizik. Jainkoa errege izaten ari da. Askatzaile delako, askapena zabaltzen du Jesusek eta behar material guztietatik askatu nahi gaitu. Ardi galduaren ardurak adorez jokarazten dio Jesusi eta zuzentasunak dakarren pakea ezarri nahirik janari eta edari bezala entregatzen da. Jainkoaren zuzentasunaren beharra dauka gizaki osoak. Gure beharretik jo dezagun jainkoaren gana, zutik eta hasi gaitezen kantuan. Zuzaituko atzai horra, bizia eman eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bitez zuekin. Eta zure espirituarekin. Abuztuaren erdian elkarrekin biltzen gara iganderoko festara. Lagun diezaiogun elkarri jaunaren hitza entzun eta Jesusen bidean aurrera egiten. Has gaitezen igandero bezala, jubileuko otoitza esanez. Zeruan zauden aita, zure seme eta gure anaia den Jesu Kristorengan eman diguzun fedeak eta espirituagan gure bihotzetan isuria izan den karitatearen garrak, esna dezatela gugan zure erreinuaren etorreran itxaropenaren zoriotasuna. Zure graziak bihur gaitzala, gizadia eta kosmosa onduko duten evangelioaren azien ere jezitzo. Zeru berriaren eta lur berriaren uste honeko itxaropenean, gaitz ororen indarrak gainditurik, zure aitza betiko agertuko denean.
jubileuaren graziak sustatu dezala itxaropenean, erromes garen ongan, zeruko ondasunekiko leian, eta isur dezala mundu osoarengan, zure salbatzailearen alaitasuna eta bakea. Zuri betiereko jainko bedeinkatu horri, gorespen eta aitza, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta jar gaitezen jainkoaren aurrean, eta eskadezagun gure bizitzarentzako errukia. Jesus jauna, galdua zegoena bilatzera etorria, erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, gu askatzeko bizia eman duzuna, Cristo erruki. Cristo erruki. Jesus jauna, sakabana tota dabiltzan seme alabak elkartzen dituzuna. Erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko ahal guztidun eta onbera, eta gure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita abestuko dugu aintza. Aintza zeruetan jangoiko ari. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Eta bakea lurrean haren gogoko gizonek, ainaundita eder zaitugulako, gorazun bedenkatuazu, gorespen zuri auspezabur eskerra zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztian duna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Jauna, seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko bekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko bekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zutik otoitzerako.
Egin dezagun otoiz. Oi jainko, ondasun ikusi ezinak dituzu maite zaituztenentzat. Piztu gure bihotzean zeure maitasunaren garra. Zu gauza guztietan eta gauza guztien gainetik maite izanez, guk asma ditzakegunak baino handiagoak diren zuk agindutako ondasunak irits ditzagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Euren jokaera okerragatik zetorkion heriotz zigorra aldarrikatzen zion herriari Jeremias profetak. Eta aldarrikatzen zuena berari gaineratu zioten. No salvará mejor al pueblo amenazado el rechazo y la muerte de Jeremías que la verdad severa que anuncia el profeta. Escuchemos del libro de Jeremías. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan buruzabiek esan zioten erregeari. Jeremias honek bizia sordu. Bere hitzez herrian gelditzen diren gudariak eta herritar guztiak adoregabetu besterik ez du egiten. Ez da ari herriaren onerako, kalterako baizik. Zedekias erregeak erantzun zien. Zeuen esku duzue, erregeak ez dezake ezer zuen aurka. Hartu zuten beraz Jeremias eta errege familiako Melkias printzearen putzuan sartu zuten. Zokaz jaitziz. Putzua kartzelako atarian zegoen eta ez zuen urik, lokatza baizik. Jeremias lokatzetan sarturik gelditu zen. Ebed-Melek jauregitik erregeagana joan eta esan zion. Errege jauna, gaizki jokatu dute gizon horiek Jeremias profetarekin. Putzura bota dute eta goseak hilko da bertan. Ez bai dago ogirik hirian. Orduan agindu hau eman zion erregeak, Ebed-Melek Etiopiarrari, hartu zeurekin 3 gizon eta atera Jeremias profeta putzutik, hil baino lehen. Jaunak esan Eskerrak zuri jauna. Jauna zatozkit laguntzera. Denok? Jauna zatozkit laguntzera. Jauna ganuen jarria itxaropen guztia, makurtu eta entzundu nire oiua. Atera nau ondamen pozutik, zingira loikitsutik, aiz gainean jarri dizkit oinak, sendotu ditu nere urratsak. Jauna zatozkit laguntzera. Kantu berria ipini dit Espainetan, gorespen kanta gure jainkoarentzat. Hau ikusiz jende asko ikaratuko da, eta jaunagan izango du konfiantza. Jauna
Beti izan da gogor aztertua kristau elkartea. Hala ere, giza askapenaren lanean lehenengo izan behar luke beti. Para poder vencer en la carrera, el creyente debe aligerarse de todo lo superfluo que le agobia, dirá San Pablo a los hebreos. Hebrearrei egindako gutunetik. Senideok, hainbat eta hainbat testiguz inguraturik gaudenez gero, utz dezagun oztopo zaigun guztia eta inguratzen gaituen bekatua, eta ekin diezaiogun etzigabe aurrean dugun lasterketari. Jarditzagun begiak sinismenaren iturri eta betetzailea dugun Jesusengan. Honek ere, itxaro zuen zorionagatik, gurutzean hiltzea onartu zuen, heriotza lotsagarri zela kontuan hartu gabe, eta orain, jainkoaren tronuaren eskuinaldean eseria dago. Izan ezazue bada, gogoan bekatarien aldetik halako erasoaldia eraman zuen ura, adorea galdu eta etziez dezazuen. Oraindik ez zarete bizia galtzeraino iritsi, bekatuaren aurkako zeuen borrokan. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Evangelioa ez da lasaigarri bat. Ez da kristau jokaera guztiak balio berdineko bihurtzen dituen droga bat. Familia berean, banaketa sortu dezaken notizik kezkagarria izan daiteke. Ez naiz lasaikeria sortzera etorri. Lurrean sua jartzera etorri naiz, eta zer larria hori bete arte. Jesusek barruan zeraman sua hartu nahi dugu guk ere. Ireki dezaiogun bihotza, eta borondaterik zabalenean Jesusi bere hitza onartzeko zutik jarri eta abestu dezagun aleluia. Denok. Nire ardiek aditzen dute nire mintzoa. Nik ezagutzen ditut eta haiek ondotik datazkit. Gauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu
Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Lurrean suak hartzera etorri naiz, eta nahiago nuke dagoeneko sutan balego. Batailo bat hartu beharra daukat, eta zer larria hori bete bitartean. Lurrera bakea ekartzera etorri naizela uste alduzue. Ezetz diotsuet, zatiketa baizik. Hemendik aurrera, bost bizi diren etxe batean, zatituak egongo dira. 3 biren aurka eta 2 hiruren aurka. Aita semearen aurka eta semea aitaren aurka. Ama alabaren aurka eta alaba amaren aurka. Amagi arreba erreinaren aurka eta erraina amagi arrebaren aurka. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna, arden erduga, arden erduga, arden erduga, Kristau senideok. Irakurgai hauetan entzundakoak batere arretaz eta geurezako hartu baditugu, konturatuko ginen oso gauza serioak esan zaizkigula. Bai, gure bihotza barruenetik astintzeko moduan mintzatu zaigu Jesus. Lurrean sua jartzera etorri naiz, eta nahiago nuke dagoeneko sutan balego. Munduari bakea ekartzera etorri naizela uste alduzue, bakea ez, banaketa baizik. Hitz gogor hauek entzuten dizkiogunean, ez gara eroso sentitzen Jesusekin. Ezin egon larria eragiten digu, eta lehen alde batera utzi nahi genuke Jesus zorrotz, erradikal, serio hori, eta errukizko, bakezko Jesusengana pasatu eta berarekin gelditu nahi genuke. Baina hori geure buruak engainatzea izango litzateke. Jesus bere osotasunean hartzen ez badugu, eta gogoko, gustuko bere alderdiekin bakarrik gelditu nahi baldin badugu, ez dugu Jesusik gurekin. Bere ordezko idolo hila baizik. Jesus errukitzu baketsua eta Jesus zu emaile banatzailea bat bera da. Ez da besterik. Eta guk Jesus osoa egiazkoa hartu nahi dugu etxean. Beraz, ze zu klase dakarkigu Jesusek. Eta ze banaketa klase. Badakizue esaera,
sua eta ura belaunetik bera. Hortik gora, natura itsuaren edo gizaki gaiztoaren eskuetan beldurgarriak dira, hondatzaileak. Baina Jainkoaren eskuetan, Jesusen eskuetan, sua guztiz onuragarria da, beti. Baita erretzen gaituenean ere. Su honek inoiz ez gaitu hondatzen, eta bai gure sakonetik garbitzen eta eraldatzen. Bizi prozesu honek sufrimena ere berekin duela, bai noski. Puntu honetan argi eta garbi esan behar diogu elkarri kristauok, bihotzetik bihotzera. Sufrimenik gabeko giza bizitzarik ez den bezala, sufrimenik gabeko kristau bizitzarik ere ez da. Jesusek ez dizkigu gure sufrimenak magiaz edo sorginkeriaz kentzen. Hainbeste burua uste eta min ematen digun mundu bidegabearentzat, ez digu erabateko alternatiba politikorik ekartzen. Zer ekarri digu orduan Jesusek? Zenbaitentzat ezer ere ez. Kristauontzat ordea, Jesusek sufrimenari eta gaitzari beren eztena, beren veneno hilgarria kendu die. Hau da, Jesusek sua jarri digunongan, sufrimenak eta gaitzak ez gaitu etxiarazten. Alderantziz, guk sinesten diogu esaten digun hau, nik ematen dizuedan bakea ez da munduarena bezalakoa. Ez kezkatu eta ez izan beldur. Oraindik beste puntutxo bat ere esan zaigu bigarren irakurgaian. Utz dezagun oztopo zaigun guztia eta inguratzen gaituen bekatua. Eta ekin diezaiogun etsigabe aurrean dugun lasterketari. Seinalatu nahi dizuedan hitza bekatua da. Kristauon zuen aurrean ere hitz egitekoan, bekatu hitzaren erabilpena zaila gertatzen zait. Ez hitz egiazkoa eta egokia ez delako, bada. Baina bekatuaren hitzak eta batez ere bere edukiak azalpen sakona eta argigarria behar duela uste dut. Eta orain ez da horretarako garaia. Dena dela, bekatuarekin kontatu behar dugu kristauok. Ez diogu bere inportantzia kendu behar. Eta Jesusek ekarri digun suak besteak beste, bekatu hori kendu egiten digu. Bigarren irakurgaian esan zaigu, bekatu hori kentzen zaiguela gurutzean guregatik heriotza lorsagarria sufritu zuen Jesusi begira. Gure bekatuengatik hil zen Kristo, esaten zaigu. Jainkoak bekatari gerala esaten digu, baina akusatu gabe. Behatzez akusatu gabe. Eta horrek eragiten digu jainkoaren aurrean konfiantza eta errespetu ikaragarria. Bekatari gera, bai. Baina hori jakinarazten digu jainkoak bere seme bakarra gurutzean gure alde bere bizia emanez. Eta gu akusatu gabe.
Bukatzeko. Jesusek erretzen gaituen su honek Jainkoak eman digun izaerarik ederrena, miresgarriena, agerrarazten digu. Jainkoak bakoitza denok ederrak eta miresgarriak egin gaitu, eta onuragarriak mundu honetan. Eta hori agertzeko, kanporatzeko, nabarmentzeko, ekarri digu bere sua. Jesusek ez digu esan bakarrik guregana ekarri nahi duela sua, baizik eta esan digu mundu osora, mundura. Beraz, esan degun guzti honekin, Jainkoak munduaren erdian nahi gaitu bere sua banatuz. Edo hobeto esan da, Jesusen testigu izanez, Jesusek besteak ere sutu dizan. Suak ez du bakarrik erretzen, berotu ere egiten du. Eta azken batean, zergaitik nahi gaitu Jesusek, hain olako larritasunez, zergaitik nahi gaitu Jesusek sutan, gu ez ezik mundu osoa. Geure helburura eraman nahi gaituelako. Eta gure helburua da, lehenengo otoizean esan degun bezala, guk asmatu ezin dezakegun ondasun, handia, bikaina eta ederra. Jangoikoak bere etxean daukan sukaldean, su bero honekin epeldu nahi gaitu eta elkarrengana bildu. Hau ez da helburu erromantiko polit bat. Baizik eta Jesusek gogoan zaukan egia gaur esan dizkigun hitzak esateko. Guk seriotasun guztiz har ditzagun. Egin dezagun gure fedearen aitortza. Sinesten alduzue Jainko baita ahal guztiduna zeru lurren egilea. Sinesten alduzue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Aurkez diezazkiogun gure eskariak zeruko aita onari. Entzunarren jauna, entzunarren jauna. Eliza, errukizko sukalde izan dadin, sufritzen duten guztiak jaso eta gozatzeko. Eskadezaiogun jaunari, entzunarren jauna. Gure jaunak indartu ditzan, beren fedeagatik edo justiziaren alde lan egiteagatik erasoa nozitzen dutenak. Eskadezaiogun jaunari,
saia daitezen adiskidetzeko bideak urratzen eta errazten. Eska dezaiogun jaunari, entzunaren jauna. Eukaristia honetan parte hartzen dugun guztiok, aleginak egin ditzagun gero eta kristau alaiagoak izaten. Eska dezaiogun jaunari, entzunaren jauna. Entzun aita ona gure eskari apalauek. Isur ezazu zure maitasuna munduko gizon emakume guztien gainera. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Egin dezagun otoiz Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Onartu, jauna, gure doain hauek. Horien bidez harreman miragarriak ditugu zurekin. Egizu, zeuk emandakoak eskainiz, izan dezagula zu zeu hartzeko grazia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, gora bihotza, jaunaka daukagu. eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egokita eta zuzen, Egoki da, bai, eta zuzen,
bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak gure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, gure bekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu, eta zugana igoz, aita guztiz santu, zeruko ateak zabaldu dizki. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu gorazarre hau. Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien, esanez. Hartzazue eta edan guztio honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo aurkatzea, zure beniotza guruan ozen. Zuralmaren horria Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu. Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur, Kristok eriotza garaitu eta bere bizi hilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Leon gure aitasantuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Harri izazu zeure aurpegiaren argitan.
erruk izakizkigu arren, guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita al guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetaz zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reina, egin bedi zure naia, zeruak bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honerako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkerno. Ez da erzaitzazu utziten taldiak erortzen, baina atera gaizkazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Bakea uzten dizuet, neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu bondoko pekatua. Errukit jauna, Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu bondoko pekatua. errukit jauna, Jaungoikoaren bildotza, zukentzen duzu bondoko pekatua. emaiguzu babea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotsa, munduko bekatuak entzen duena, mundu osoa sutan jarri nahi duena. Zorionekoak bere maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu bizpat eta senda goaz.
maitasuna non jainkoa, maita dezagun lagun. Denok berriz? Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Munduko sinismenik handiena banu ere, maitasunik ez badut ez naiz ezer. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Ondasunak behar zuei banatuta, mirariak eginda ere, maitasunik gabe dena alferri. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Bihotz handikoa, haserrenik ez du, maitasuna ez da zuzen gabeak mozten, baizik egian du bere pota, dena barkatzen du, dena itxarota jasaten. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Maitasuna ez da behin ere hiltzen, profezidua bai dela maituko, hizkuntzak isilduko, ta jakintza maituko. Orain fedea, esperantza eta maitasuna, hiru horiek dauzkagu, handiena maitasuna da. Maitasuna non anan jainkoa, maita dezagun lagunduko. Egin dezagun otoiz. Jauna, sakramentu honetan Kristorekin bat eginik zure errukiari deika gaude apalki. Izan gaitezela lur honetan zure semearen irudikoago. Haren zorion bera izan dezagun zeruan. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Batasunaren ezaugarria da Eukaristia. Ausardia eskatzen duen ospaketa, gezurrezko pakea salatzen duen janaria, erasoak ere eramateko indarra ematen duen ogia. Eukaristia ospatzean, Jesusen gurutzea ospatzen dugu, gure fedea sortu eta betetasuna eramaten duenaren odol salbatzailea ospatu dugu Eukaristian. Indar hori sumatuko aldugu egiaz bizikeran, izan ongi eta beste bat arte. Jauna zuekin Eta
zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoazte jaunaren bakea. Eskerra